Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongietorri gaurko saio berri honetara. Maiatzak 21 dugu gaurkoa, astelena barkatu. Eta horregatik lan eskaintza berriak izango ditugu merkatu txikian. Ondoren Iruin herriko hotxetan gaurko erreportaian atzo Iruinean sortzen jaia ospatu zen, euskarazko hezkuntza publiko baten alde eginez. Eta hori da gaurko erreportaian erakutsiko dizueguna. Zenolako jaia eta zenolako egun eta ekitaldia izan zen. Ondoren bi elkarrizketa izango ditugu, Zabalditik Jauma Gelabert eta Elena Bengoetxea etorriko dira, pasaden astean maiatzaren 15ean kontzentrazioa egin zutelako Palestinaren alde edo Israelen jarreraren kontra, hobe esan da. Gero azalduko digute zergaitik egin zuten eta zein den egoera. Ondoren Unai Egino judoka izango dugu, bere klubak, Gimnasio Leoneko judo klubak, lorpen garrantzitsu bat izan duelako, bigarren dibisiora igo dira Liga Nazionalean, eta esan bezala Unai Eginok xehetasun guztiak emango dizkigu. Berak bizi egin baitzuen, jokatu edo lehiatu egin zuelako. Ondoren gaur esan dugu sortzen jaia izango dugula eta amaieran kiriketan. Kiriketan pasaden astean bihar, hobe esan da, bihar maiatzaren 22an, 80. urte hurrena izango da Ezkabako presondegitik ihesaldi erraldoi horren urte muga. Pasaden astean Berriozarren omenaldia egin zieten iheslari hoiei, ihes egin zuten hoietatik 200 fusilatu zituztelako une hartan eta ondoren harrapatu zituztenak fusilatu. Berriozargo zenbait pertsona zeuden ihesaldi horretan eta omenaldi egin zitzaien guztiei, baina batez ere haiei. Eta gero ikusiko dugu ze nolako ekitaldia izan zen. Orain has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1831an gertatu zen Frantzian. Dagerre fisikari eta kimikariak argazkigintzaren oinarria izango zen zilarrizko ioduro materialak argiarekiko zuen sentikortasunaz ohartu zela bere lankidea zen Niepceri adierazi zion. 1969an Los Angeles hirian, Robert Kennedy presidentea eraildu zuen Sirhan Bishara hiltzera zigortua izan zen. Goazen orain gaurko titularrak ezagutzera. Atzo sortzen jaia ospatu zuten Euskara Nafarroa osoan ofizializatea eskatuz. Egunon lelopean antolatu zuen jaia Euskal Eskola Publiko berriaren aldeko elkarteak. Gero honen inguruko erreportaia botako dugu. Desordena publiko terrorista egotzita, iazko maiatzaren 11an Iruinean egin zen manifestazio batetan liskarrak izan zituzten haiei auzitegi nazionalean epaituko dituzte. 7 urteko espetxe zigorra eskatzen dute haientzat. Pasaden ostegunean, Bidasoa ibaian, denboraldi honetako hainbat negutako 12. izokina arrantzatu zen. Harrapaketa hauek direla eta izokinak hartzeko eremuan arrantza galarazi da maiatzaren 24 arte. Aierdi lehendakari ordea, Asiako elikadura azokarik handienean izan da, Shanghai sektoreko nafar enpresariei sostengua adierazteko. Bestalde Iruñako udalak, komunitate garapeneko prebentzio programetara bideratutako finantziazio lerroak handitu ditu. 530.000 euro baino gehiagoko estatuko diru laguntza bati esker. Komunitate garapenak prebentzioko programak lantzen ditu gazte eta kirol arloan, baita prebentzio zerbitzuetan eta zentro komunitarioen arloan ere.
Ibilgailuen azterketa tekniko berria indarrean sartu da. Araudi berriari esker, gidariek estazio berria aukeratu ahal izango dute autoaren bigarren azterketa teknikoa egiteko, lehenengoan kontrako emaitza jaso ostean. Maiatzaren 22an, bihar Ezkaba mendiko presondegian eman zen ihesaldi erraldoi horren 80. urteurrena beteko da. Iheslari horietatik 200 tiroz hil zituzten eta ondoren beste zenbait fusilatu. Omenaldia egin zitzaien atzo guztiei espetxearen kanpoaldean. Egunkarietako azalekin egingo dugu aurrera eta hau da Diario de Navarra egunkarian daukaguna. Goian lerroburu nagusi hau nabarmendu dute. Rajoik Torraren gobernua etentzen du eta 155 mantentzen du iraungitze datarik gabe. Azaleko argazkiak Osasunaren atzoko partiduari egiten dio erreferentzia. Deskribapenean lortutako berdinketa jokalarientzat ez zela nahikoa izan idatzi dute. Izenburua hurrengoa da. Osasunak 2 puntu utzi ditu. Diario de Noticiasekin jarraituko dugu. Hurrengo lerroburu nagusia ipini dute. Petrolioaren gorakadak 100 milioi euro kostatuko dio Nafarroari. Diario de Noticiasen irudian, atzo ospatutako eta hezkuntza publiko euskaldun baten aldeko sortzen jaia ageri da. Titular hau irakurri daiteke. Euskera aurrera. Gara egunkariarekin jarraituko dugu. Lerroburu nagusian, 155aren indarrak PNV-ren aurrekontuekiko botoa zailtzen du. Azaleko irudian pentsiodunen mobilizazio bat ikusi daiteke. Halaxe dio titularrak. Zer katera du gure nagusiak kalera? Beti bezala Hedabide Euskaldunekin bukatuko dugu eta gaur berria egunkaririk ez dagoenez Euskal Herria Irratiko webgunera joko dugu zuzenean. Goian ezkerrean ibilgailuen azterketa tekniko berria indarrean sartu da. Eskuinean abisu horia Nafarroan eurite eta ekaitz arriskuagatik. Beherago ezkerrean, Ezkabako ihesalditik 80 urte beteko dira bihar. Eta amaitzeko eskuinean, alternatiben herriak badu doinua. Gaurko agendarekin jarraituko dugu, gaurko eta aste honetakoa. Gaur eta maiatzaren 29 arte Nafarroako parlamentuan lur azpitik lur azaleratuz erakusketa ikusgai egongo da. Ezkabako presondegiaren ingurukoa dena, sarrera librea da. Gaur eta maiatzaren 31 arte Nafarroako artxibategi nagusian 125 urte gamazadatik izenburupean erakusketa bat eskainiko da, sarrera librea da. Gaur eta ekainaren 15 arte planetarioan Ezkaba 1928-2018 izenburuko beste erakusketa bat. Bihar, lehen aipatu egin dugun moduan, 80. urteurrena izango da ihesaldi erraldoi horretatik, Ezkaba presondegitik ihesaldi handia izan zen, preso asko fusilatu zituzten eta hori dela eta omenaldia egiten zaio baita planetarioan ere. Sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 7etan Nafarroako liburutegian hitzaldia gazteleraz bidaiariak zikloaren barne. Peregrinas literarias, doakoa. Eta amaitzeko asteazkenean arratsaldeko 6:30 Zitadelan umeentzako ikuskizuna euskeraz. Pizpirinaren goiz osasungarriak. Libre. Zeruan tarteka erdi mailako lainoak eta goi lainoak agertuko dira tarte oso lainotsuekin.
Zaparrada txiki ertaina bota ditzake zenbait tokitan trumoitsuak. Hego ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura maksimoak nahiko edo nabarmen igoko dira. Astearte goizean lanbroa eta lainoa agertuko dira. Zeruan laino gutxikin edo partez lainotuta egongo da, erdi mailako laino eta goi laino batzukin. Egunaren bigarren zatian bero lainoa garatuko dira. Zaparrada txiki ertainak eta trumoitsua bota ditzake bereziki egunaren bigarren zatian. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da, hego osagaikoa nagusi eta arratsaldean ipar osagaitik finkatuko da, ahul bizi. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Iruñerriko albisteen txanda. Antsoainekin hasiko gara. Antsoaingo udalak Iruñerriko beste udalekin batera droga menpekotasunei buruzko proiektuaren edo ekimenaren irudia diseinatzeko eta sortzeko kartel lehiaketa bat jarri du abian. Lanak aurkezteko epea ekainaren 18an irekiko da, ekainaren 30 arte. Bestalde ez da txapelketa bakarra izango hau, jai nagusiak iragarriko dituen kartela aukeratzeko lehiaketa martxan dagoelako. Baita literatur arloko beste lehiaketa bat ere eta guztien xehetasunak edo argibideak kontsultatzeko webgunean dena zintzilikatuta dago. 2018 urtearen lurraren kontribuzioaren lehendabiziko 6 hilekoaren ordainagiriak titularren bizilikuetara igorri dira dagoeneko eta helbideratu gabekoak ordaintzeko ekainaren 5 arte aukera izango da. Antsoainekin jarraituz, kirol jardueretan edo ekintzetan aurreinskripzioa egiteko aukera dago jada. Epea maiatzaren 16an ireki zen eta irekita mantenduko da ekainaren 5 arte. Adin guztiei zuzendutak daude eta udalaren webgunean ikusgai dago eskaintza. Pasa gaitezen orain Beriainera. Beriaingo udalak bere eraikineko beheko solairuan bake epaitegia eta erregistro zibila ipini ditu. Ordutegiari eta telefonoei dagokienez, berberak mantentzen dira. Barainainekin jarraituko dugu, eta Barainainen hau daukagu. Ekainaren 1ean, arratsaldeko 7etan Barainaingo auditorioan, musikarekin solastuz izenburua duen musikalaz disfrutatzeko aukera izango da. Proiektu de musika izeneko ekimenean parte hartutako herriko lehendabiziko batxilergoko ikasleriak antolatutako ikuskizuna da. Uztailaren 16tik abuztuaren 24era bitarte, udako hiri tailerrak egingo dira Barainainen, izaki fantastikoak eta lilugarriak izenburupean. 3 eta 12 urte bitarteko umeei zuzendutak daude, gazteleraz eta euskeraz eskainiko dira eta izen emate edo inskribatzeko epea irekita dago. Inskribatzeko 012 telefonora deitu behar da. Barainain alde batera utziz, Iruñearekin bukatuko dugu. Udalak komunitate garapeneko prebentzio programetara bideratutako finantziazio lerroak handitu ditu 530.000 euro baino gehiagoko estatuko diru laguntza bati esker. Bestalde, maiatzaren 28tik ekainaren 2 arte, animaliendako arreta zentroak txakurren identifikaziorako eta amorruaren kontrako txertoa ipiniko du. Eta amaitzeko gaur Zibibox sareak ekainetik irailera arte eskintzen duen 158 ikastaroetan, tailerretan eta bisita gidatuetan apuntatzeko epea ireki da.
Zurgindegi metalikoko soldadorea behar da Beriainen, ez da ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali cberiain@hotmail.com helbidera. Eraikuntzarako peoia behar da Iruñan, lan arriskuen prebentzio ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selecpersonales@gmail.com helbidera. Bi gelsero ofizial behar dira Iruñan, 5 urteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selecpersonales@gmail.com helbidera. Obrako enkargatua behar da Iruñan, 5 urteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selecpersonales@gmail.com helbidera. Iturgina behar da Berrio Suson, goi mailako ikasketak izatea baloratuko da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikulunak bidali personal@balat.com helbidera. Igogailuen mantenimentuen teknikoa behar da Iruñan, igogailuen mantenimentu ziurtagiria izatea eskatzen da, mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali marcobertolini@einenter.com helbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, garbitz eta plantxatzen esperientzia izatea baloratuko dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali servicios@gmail.com helbidera. Bi aholkulari komerzial behar dira Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, baina baloratuko dira. Mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ggomez@grupopsn.es helbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali mantenimiento@etxabakoiz.com helbidera. Kirol instalazio mantenimendu lanak egiteko langilea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, udarako kontratua izanen da. Kurrikuluna bidali mantenimiento@etxabakoiz.com helbidera. Saltzaile gaztea behar da Iruñan, derrigorrezko 2. hezkuntza izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu izanen da. Kurrikulunak praktikas.rrh@wrth.es helbidera. DBH inglesa irakaslea behar da Iruñerrian, ingles filologian graduatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali irakaslea 18@gmail.com helbidera. DBH euskarako irakaslea behar da Iruñerrian, euskal filologian graduatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratua eginen zaio. Kurrikuluna bidali irakaslea 18@gmail.com helbidera. Arakin peoia behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es helbidera. Bi sorosle behar dira Iruñerrian, sorosle titulua eskatzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak airuretagoiena@eulen.com helbidera. Arakina behar da Iruñan, ez da prestakuntza berezirik eskatzen, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak ikersanchez@elcorteingles.es helbidera. Denbora libreko monitorea behar da Iruñan, haur hezkuntzako edo lehen hezkuntzako magisteritza eskatzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak eduardopamplona@gmail.com helbidera. Erizaina behar da Iruñan, erizaintzan diplomatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak trabaja con nosotros @soleraasistencial.es helbidera. Kontabilitatea eramateko teknikaria behar da Iruñan, administrazio eta finantzetako goi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali hr@tetrace.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ernera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa.
Zure mailan Nafarroko aretxea Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.